Ez daukazu upidarik zure matxorekin, eh? Itxasok, aldake. Zu bere aikazarela edo... Ni hiltzen ari naizela. Surf eskolaren bilari naiz, Mikel deitzen den tipo batena. Surfa ez da neopreno bat aukeratu, taulartu, tauretara jatea bakarrik. Bueno, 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 begira ze altxorre karri didaten olatuek. Love is the anchor, it brings peace to my mind. Zerretatu zen atzazkenean? Hemen eskolan nerekin lan egin zen ezakela pentsatu dut. Hemen lan egin? Zertarako? Bakizu zer dan, millennial zarba baino gorro, ez? Surflari zarba. Bueno, bueno, bueno. Nungo azea? Mexikokoa. Euskera zakizu? Itxaso, gustuko zaitut. Da zenbat denbora zer sartu gabe. Bost urte. Elkarrekin doni bane, surfaren gailurrean jarriko dugu. Itxaso, ezta? Urrengoan kendu paretik, edo ikasi surfeatzen. Zer duzu itxaso hori sentitzetera, bale? Urko! Urko! Peio Mikelen gatik izan da, benetan nien enuntziko. Lasai, esan dizut eskezkatzeko. Jago lasai, ba. Bor minututan aterako gara. Ez hartu zeireun da hogeita amasei nazionala. Okei. Bai. Kontua da, 40.000 euro galdu dituzula. Hostia! Horain biok ateroko gara kotxetik. Lasai! Ume bat besterik ez da. Horren umea ere ez da, eh? Arkera bakizuen. Peio, movida bat izan da. Mikelen kotxe...